Elkarri eskue eman diogu eta adostasunak josi ditugu. Iluntasunean argia piztu eta etorkizuna gure esku hartuz bideari ekin diogu. Bere buruaz harro dagoen herria gara. Elkartasuna eta anistasuna duen herria. Nortasun propioa duen nazioa. Gure buruaren jabe izan nahi dugu. Eta bidea elkarrekin egin. Zazpi lurraldez osatutako herria gara. Itsasaldetik mendialdera. Erdigunetik ertzetara, iparraldetik hegoaldera eta ekialdetik mendebaldera. Bidea elkarrekin egingo duen Euskal Herria gara. Izan nahi duguna erakustera goaz. Herri bat martxan. Herri libre bat.